Kaixo, ongi etorri bideo berri honetara. Eta, hemen IKTek eskolan zer nolako dinamiketan edo zer nola erabili ditugu, ikusiko dugu. Eta, lehenik esan behar da, IKTak eskolan Euskal Herriko, Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza publikoan, sartzeko begin zen lehenengo plana izan zen eskola 2.0, eskola hezkuntzaren berrikuntzarekin zerikusia duena. Azken finean IKTak berritzeko modu bat dela deritzo Eusko Jaurlaritzak, hezkuntza sailak, eta eskola 2.0a horretarako izan zen, eta hauen plan honen gauzetako bat, diru laguntzak ematea zen, zentroi, horretan gastatzeko, arbel digitalak, eramangarriak, eta, oso ezagunak dira eramangarri berde batzuk, hirugarren zikloan jarri zirenak, ez dakit orain dela zenbat urte, baina horiek izan ziren, izan zen lehenengo pausu hori, ez? Eta, adibidez, zelan erabili edo zelan evoluzionatu duten berrikuntza honek, edo IKTek, ikusi dezakegu, adibidez, Arrigorriako eskolan, nire herriko eskolan, horrelako zidez bat dutela, non bat gauza agertzen diren, ikusi dezakezu, berriak, Euskaren eguna, Arrigorriako eskola, ordutegiak, egutegia, aurkezpenan ongao, instalazio. Hau oso ondo dago iradokizunak web 2.0-ren baliabidetako bat. Eta hemen, hori zure iradokizuna jarri aldituzu, zure izena, kidetasuna, zer zaren, ikaslea, gurasoa, Eta hemen nori zuzenduta doan. Oso ondo dago, eurek zerbait jasotzeko oso ondo antolatuta dago. Hemen denetarik dago, baina ikusiko du adibidez eskolako jarduerak. Hau oso ondo dago, irakasleek normalean eskritzen dituzte hemen ikasleek egiten dituzten proiektuak, euren lan batzuk, euren argazkiak, eta oso polita dago, alde batetik umeek ikusten dutelako euren lana islatuta eskolako web horria bezain garrantzitsua den leku baten, eta horrek segurazki asko motibatuko ditu, baita heltzean gurasoei erakustera behitu, horrela gurasoek ere bide batez eskolako webgunean sartzeko aukera izango dute, edo umeek esana, eta askozaz be interaktiboa egin alda web horri azken finean horrelako bat sortzea inork ere ez erabiltzeko ez du zentzurik, eta honekin harreman hori seguramente lortuko du. Eta esan bezala motivazioa izugarrizkoa da, zure lanak islatuta ikustea hemen horri honetan, ikusiko dugu liburu eguna. Liburu egunaren barruan, hori ikuste dituzue, nola klaseka dauden bananduta. Hirugarren maila, bigarren zikla, jarrituko gara, laugarren C. Eta laugarren C, eramaten gaitu Kalameora. Ikusten duzuen bezala oso web erreza da, oso intuitiboa, hemen klikatu, irudiak, oso ondo dago, edonork erabil dezakena. Eta hemen Kalameo zabaltzen denean, Kalameo da baliabide bat liburuak online egin alizateko. Eta behitu, hemen daukagu gure biografiak, behitu, umeek egindako ipuinak. Zara Baskalen ipuina. Eta oso ondo dago alde batetik, ikusten duzue, eurek egindako lanak dira, hemen islatuta agertzen dira, eurek ikasiko dute horrelako bat egiten, Kalameo erabiltzen beranduago beste dozein lanetan ere erabil dezaketena.
Eta, bueno, pizka da ikuspuntu ekologistatik, imaginatu munduko ume guztiek, edo, bueno, gehienek horrelakoak erabiliko balituzte, zenbat, em, zenbat zuai salbatu alko genituzke, nes? Bueno, horrelako hainbat eta hainbat jarduera daude, bueno, eure umeek egindakoak, eta hemen islatuta agertzen direnak, harri gora. Eta, bueno, alde batetik hori, oso ondo dago, nik uste dut oso polita dela, nik adibidez ez nuen horrelako aukerarik izan, eskola garaian, goratzen naiz liburu egunean, liburuak eskuz egiten genituela, eta horre eskolan bertan izten genituela, liburu egunean etortzen zirelako gurasoak, eta ikusten zuten gure liburua, baina 2 minututan, eta hemen ordea, ikusteko etxean lasai ikusi alduzu, nahi bezala, orduan oso ondo dago, eta gero bestaldetik, umeentzat, izugarrizko plusa da, ez? Horrelako baliabideak erabilia izatea, eta gainera, islatze hauren lana eskolako web orrialdean. Eta, bueno, gero ez dago horren ondo, fijatzen, bueno, pizka bat orrialde honetan ikusita, aurreko bideon ere entzeko aipatu dut. Ikusten da bakarrik, bigarren zikloa eta hirugarren zikloa daudela eskolako webgunearekin lanean. Eta hala ere, klase gehienak edo oso klase gitxi. Horrek zer esan nahi du, irakasle batzuk badaudela benetan interesatuta IKT-ekin lan egitera eta beste batzuk ez. Eta horrek ondorio bezala, zera dakar, gero klase batzuk IKT-ekin oso harreman estua izango dutela, eta gero beste batzuek ez. Desberdintasun handiak sortuko dira. Zergatik, desberdintasun hauek irakasleengan bertan daudelako. Eta horrek, imaginatu, ni ere guraso izanik, imaginatu ni guraso naizela, noala bilatzera nire seme alabaren liburua web orrialdean, eta batean nire umeena, edo nire seme alabaren klaseko liburu hori ez dagoela eskegita. Batzutan horrelako desberdintasunak ematen dira, eta nik uste dut eskola ez lukela desberdintasunen adierazle izan behar, baizik eta elkartasun baten, eta baina, bueno, hau izango zen puntu txarra. Hau izan da guztia, eskerrik asko, eta beste bat arte.